Azaroaren 23tik abenduaren 3ra bitartean Euskaraldia 11 egun euskaraz ekimena egingo dugu Euskal Herri osoan. Euskaraldia ariketa soziala izango da. Euskararen erabilera areagotzeko, inertziak astintzeko eta herritarron eguneroko harremanetan hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa sozial eta kolektiboa. Baina zein izango da ariketa? Hasi aurretik galdera batzuk egingo dizkizut. Zure ingurukoekin zein hizkuntzatan aritzen zara? Senide, lagun, lankide eta herrikideekin zein da erabiltzen duzun hizkuntza? Badakizu zure inguruan zenbat lagunek ulertzen duten euskara? Uste duzuna baino jende gehiagorekin egin dezakezu euskaraz. Noiz egingo da Euskaraldia? Azaroaren 23tik abenduaren 3ra 11 egunez euskaraz egingo dugu. Non egingo da Euskaraldia? Euskaraldia Euskal Herri osoan egingo da eta parte hartzaile bakoitzak bere eguneroko bizitzako eremu guztietan 11 egunez euskaraz egiteko aukera izango du. Etxean, lanean, eskolan, kalean, lagun artean, aisialdian. Euskaraldian parte hartzeko bi baldintza bete behar ditugu. 16 urte baino gehiago izatea, euskara ulertzeko gai izatea. Nortzuk izango dira ariketaren protagonistak? Ahobizi eta belarriprest. Ni ahobizi izanen naiz. 11 egunetan euskara ulertzen duten guztiei euskaraz eginen diet, edonon eta edonoiz. Ahobizi edo belarriprest ikurra daramaten guztiekin euskaraz arituko naiz. Ikurrik eramaten ez badute ere euskara ulertzen duten guztiekin euskaraz eginen dut. Batzuetan ez dut jakingo parean dudanak euskara ulertzen duen. Ezagutzen ez ditudan guztiei ere euskaraz eginen diet lehen hitza. Gerta daiteke solaskideak euskaraz zein erdaraz erantzutea. Berdin dio, ulertzen baldin badu euskaraz eginen diot. 11 egunetan ahobizi ikurra eramango dut gainean. Ni belarriprest izango naiz. 11 egunetan nirekin euskaraz hitz egitera gonbidatuko ditut mintzakideak. Elkarrizketaren edo egoeraren arabera, nik euskaraz edo erderaz erantzungo dut, baina niri beti euskaraz hitz egiteko eskatuko diet ingurukoei. Euskaraz ulertzen dut eta. Nik ere 11 egunetan belarriprest ikurra eramango dut soinean. Orduan, ahobizi edo belarriprest izatea ez dago hizkuntza gaitasunari lotuta. Ez, euskaraz ondo moldatzen den herritarra belarriprest izan daiteke eta aldiz, euskaraz ondo moldatzeko bidean dagoenak ahobizi izatea erabaki dezake. Ariketa da gakoa. 11 egunez ulertzen duten guzti guztiei euskaraz egiteko prest eta gogoz al zaude? Hala bada, ahobizi izan zaitezke. Horretarako zailtasunak aurreikusten dituzu eta askorekin euskaraz egin arren beste batzuekin erdaraz jarraituko duzu? Orduan, belarriprest izan zaitezke eta ahobizi direnei babesa emango diezu. Bi rolak dira garrantzitsuak eta beharrezkoak, zeuk erabaki. Euskaraldia, 11 egun euskaraz.